Itxaso, Iker, Gaizka, Biren eta Saioa etorri dire aurkezten egindako lana eta apurketkotetan bere esperientzia horretan, bai? Eta Pizti, Pizti itarrok ezagutzen duzu, ez? Soateko parteidea da, bosera malea, eta zerbaitiko interesio txiki bat ingo doa maiera, proposatik bat usatzeko. Horekin? Ez, horrek. Nondanai, azaltzeko gure lan atori baina. Eskerrik asko etortzeagatik eta, bueno, batez ere oposak eta dizean horretan zaudeten guztioi animo asko eman eta aurrera. Bueno, itzaldi honen helburua da, gure, esan duen bezala Jose bat, gure lanaren aurkezpen bat egitea, gainetik anegin dugu, aldegun eta azkarren zer, egin zaigu denbora eta sakontzuko denbora. Orduan, bigarren da hirugarren mailarako programatzeak edo unitateak sortu ditugu, iaz hasitako lanarekin, eta, bueno, nire lan dazan orkestea nengoa, baina ja Josebak orkestu ditu, hasi que... bueno, hasi baina lehenago ere, eskerrak eman nahi dugu, alde batetikan, soat, elkarte bezala, ba, eman digun laguntza gatik, eta babesen gatik, eta, bueno, konsulta, eta, bueno, momentu oro horre gondalako, Bestaldetik ere, aurreko programazioak egin zituztenei, marko hori jarraitu dugulako, eta nolabait, ba, bueno, ba, izan dira, gure eredua, pixkat, orientatzeko. Eta azkenean iraleko irakaslei, beraien, bueno, jarrera, beraien aholkua eta izan dalako ikaragarri lagungarria, ez? Lanaren helburua, hemen dut ez bai, euskarazko programazio proposamen bateratua egitea, egun dugun marko legalean, kompetentzia motor ardatz hartuta. Bai, hori da, iaz hasi izan lana, aurten garatu dugun beste zati bat, eta datorren urtean albali bada, amaituko dugu. Jakiteko eta kokatzeko, bueno, iaz garatu ziren unitateak izan ziren laugarren, bosgarren eta seigarren mailarako, hemen ikusten dituzue, hauek dira iaz aurkeztu zituztenak, eta ekintza motorren dominioak ikusten duzue horbera, no? Beti buruan edukitzen. Aurten garatu duguna, izan da bigarren da hirugarren mailarako, hauek izan dira unitateak, izenak eta ditutzen esango, bueno, gaur bertan jaso dugu iraleko beste korreo bat, uste dut ja badijola eta aurki izango dira ja eskargatzeko modu. Orduan hauek dira guk aurten garatu ditugunak eta faltako zen datorren urtean lehenengo mailako. Bai? Bueno, gure lanaren azalpena egiteko ba hemen kokatuko gea. Gure lanaren ibilbidea neko erresa izan da. Alde batetik ba, bueno, proposamena zitzaigunen eta onartu genduen baliabide asko edo laguntza asko jaso genduen, soatek antolatu zuen Josebakin batera formakuntza kokatzeko nola izan bat ziren gure unitateen lanketa, ez? Orduan, Alfredo Larrazekin eduki genuen formakuntza ia ziraien, aurten ere badago aukera berriro, eta horrekin gehi unitate lehendik zeuden sortutako, bueno, sortuta zeuden unitatekin, hasi ginen iraleko lanean. Egia da, behin hasita, gaia aukeratuta eta hasi ginen pixkate lanen, ba, ikerketa bat egin behar izan genuen, ba, gure gaian edo aukeratzen ba, zeintzuk ziren ekintza egokiak, zeintzuk ziren ekintza motor, dominio motor horretarako batean. Justo behar genitunak edo egokiagoak zirenak, eta horrekin batera, egia da, ba, sortu genuela, ba, nahiko dinamika politia, lantalde dinamika, eta zalantza bat duma genuken, no? Elkartzen ginen, eta zalantzak mai gainean jartzen genituen, beste laguntzarekin ba, bon, ba, konpondu, edo bintzat, termine bat bilatzen, bon, saiatzen ginen. Ez? Hori bukatutakoan, bueno, ba, pixkate gure unitatearen eskema edo eginda zegoenean, ekin genion benetan idazteari eta nondik hasten gara ba, gure realitatetik azkenean ezin dugu bukatu zer behar, ez? Eta nun garen lanen. Orduan, esaten dugun bezala helburua hau da proposamen bat, norbaitek interesa bali badoke egun ematen, eta biki, ba, hau eta probatu dago, daude eginda gure momentuko realitatean, hau da, gure taldeen arabera, gure eskolaren arabera, gure errekurtzen arabera, eta orduan, ba, hori dana moldatu beharko zen, edo egokitu beharko zen, zuen
errealitatea. Gero, hor sartu ziren erredaktatzen da hasi ginenan, ba, iraleko irakasleen laguntza, ez? Ez dira mugatu bakarrik euskera zuzenketa ba hutsa edo egitea, baizik eta beraien ikuspegitik ere, soinketa edo kontuzeketaren kanpotik, ba nola zekezkak edo hau. Egon ikusten duzu, ba, nik ikusiko nuke, ba, era horretara edo, baina agian adin honetakoa, ba, ba, pixkat izan zen, bueno, dinamika sortu zen nahiko, nahiko politia. Eta gero amaieran, ba, bueno, unitateak sortu genitunen, elkarren artean, bueno, elkartu ginean, aurkeztu genuen elkarri gure unitateak, izan zen oso momentu politia, ze benetan ikusten dezu zure lana, osoa, beste lanekin batera, eta zen horako oniritzia dauken, ez? Nola ikusten da zure lan besteen begin, ez? Eta, bueno, oso momentu politia izan zen, eta momentu honetan nola aurkitzekea, bueno, ba, lana bukatuta eman da dago, Eimara bidalita, Eusko Jaurlaritzak dauken publikazio departamentora. Eimatik bueltatu ziren ja unitateak beraien zuzenketa horiek ja burutu genituen. Eta orain, azken golanaren zai garen bitarte honetan, bueno, ba, soateko bileran batean komentatu genuen, karo, esan dugu, egungo legedia edo gabarrak izuetanak, orain ari garela arazo egoera direla eta iazko unitateak eta urtengoak zokaten hori ondo garatuta eta hori ere elkartu ginean, barretu genituen unitate guztian, hau dana bitarte horretan, Eimara bidali eta jaso genituen iazko unitateak, arazo egoerak sortu genituen, arazo egoera horiek, baita ere bideratu egin dira, bideratuko dira iralera zuzenketak eta posibilan txertatzea unitatean eta horrela ja kompleto ateratzen diren. Bueno, zer gertatuko da, ba, behin ematen digutenean, bat egizu lan hau soaten bitartez edo garatu dena, irekia da, da gure proposamena, guk landu duguna, baina edo nork hartu dezakena, eta argitaratuko da edo publikatuko dea hainbat medio digitaletan. Eima besteak beste, gorputzizik eta ezkuntza.net, Josebana, eta soaten webgunean. Esan beharra dago ere, gelditzen zaiela, lehenengo unitate danak daukate marrazkiak eginda, hori eta bateratuak danak marrazkilari batek egindakoak. Bigarren lan honetarako ere eskatu da, hori indikan ez dakigu onartuko duten ez, baina asmoa bada dana lan hori ekin diogun eta inbeste garrantzia eman den kohesioa eta koherentzia horren barruan eukitzeko baita ere marrazki danak berdin. Eta hor bukatzen da, jabin publikatuta daudela, imaginezten dugu ba, koia egongo direla ima zerbitzuan eta posibilizan da da deskargatzea. Eta faltako zain jara, datorren urteari begira, ba, ea aukera daukagun, ba, lehenengo mailako unitateak sortzen. Eta hori gutxi gora bera izan da, gure bilbidea irailetik gaur arte. Eta horrein gaizkat itzegin. Bai, ni alegin dukona zazal duten ekintza dominioak zer dira. Ekintza dominioak dire ekintzan motorrak zailkatuteko modu bat. Bai, zailkapen mota bat da, beste asko dauz, bau beste bat da. Hemen, ba, erosin jolaz, erosin bioko, erosin jarduera motor, ba, bereletu edeko zein talde honetako baten, ez da? Eta gure helburue ikasle kompetenteak egitea sortutea bada, bai gero realitatea hori zentu da zenean. Horre, topauko dugu esan, erreto horrek egin ditutea, dominio danak lan dugu dugu gure programa zein horretan, bale? Dominioak zei dire, hemen dugu zen gain, orduen labur azalduko dut, bale? Lehenengoa da, bakarkako ekintza, bai? Hemen, bat egiten dut mugimenduek, esteko besteak egiten dagoenean inongo eraginik. Bai, bakotza egiten dago berea, eta nik egiten dutena, ba, ez dago beste inorengan eraginik sortuten nahi. Guke gure unidadeatan, ba, sartu dugu zemen parkura, gimnastika, atletismoa, baina, bueno, ba, beste bakotza gero bere programa egiten dagoenean, pues, aukera badeko zuek beste bat usatzen. Bai. Dominio honetan batez belan duten direnak dire gorputz eskema garatuteko edukiek edo.
orduen, bueno, ba, lehenengo zikloan adibidez, bueno, nahiko garrantzi edo hartzen da, bale? Bigarren dominioa da bat baten aukako ekintza. Hemen azkenean dekozu arerio bat edo gainditu beharreko aukari bat. Eta zure mugimenduak horretara zuzen gula, dozu, bai? Lan duten direna dire estrategiak hori lortuteko. Guk hemen, ba, sartu dugu zeleia jokoak, sartu dire ping-pong, badminton, pues, euskal pilota sartu dugu bat bateko bat baten aukadanean, eta beste bat. Hirugarren dominioa elkarlaneko ekintzak, gaur ja, bueno, doktor Carlosek ni baino bastante hobeto azaldu dagoela, orduan ez dut nasor asko luzatu. Eta hor azkenean da, talde baten zauz, helburu beteko zu, eta helburu hori gaindituteko, ba, elkarlanean aritu da dozu, zure kideak ez. Laugarrenak be ez dau azalpen askorik behar. Laugarrena da, elkarlaneko eta aurkakotasun ekintza. Bueno, talde kirolak bat ez, ezta? Ezkenean, bueno, guztotan operabildu guztien askotan, ba, saskibaloia, eskibaloia, kinbola, dazbola, hainbet eta hainbet dauz, eta, bueno, ba, sartu behartu dugu bebai batzuk, nire programazioa, baina ez bakarrik horretan zentral. Bosgarren ekintza dominioa, da, ziur gabetasun inguruneko ekintzak sartzen dire hemen. Hau oinarteneko gitxi landu izan den gauze bat da, ba, orokorrean ba, eskolako patioak ez dagoelako baldintza askorik emoten, bildurrek, zehozer pasauko dara bildurre, antolatuteko bai zailtasunek egiten dauzelako, baina, bueno, guzti dugu oso aberazgarri edala eta derigor sartu beharko gindu zen ekintza direla. Guk hemen sartu dugu mendiko bizikleta, orientazioa, eskalada, mendibiliak, eta imaginazioa purre botata baukerak badauz. Bai, eskolan saio danak ez tozu zetan ingurune natural baten inbehar, imaginak ez duzuna, betuziko duzu ez batzuk eskolako patioan dauzela, baina, bueno, ba, aukerak badauz, ez, imaginazin dago da eskero eta apurbet, logoa apurbet ikin eskero badauz, aukerak badauz lan inteko. Eta, gero, honek ekina da, estereotipoak eta gelako rolak apurtuteko aukera hona da. Bai, ez dira, futbolan oso hona dana, ba, igual eskaletan erbaten duzu eta bilduten da, edo mapa bat emoten duzu azken da bueltaka eta ez da ekin onda buen bizitzat. Eta kontra da, beste gauze bat zutan egin nona ez dana, ba, hori igual bere gelako estatus edo, ba, Eta azken dominioa zeigarrena da, adierazpen eta arte ekintzak, honek bai azken urteetan, gerotak gehiago landu dugu, bai, gorputza adierazpena, guk zirkoa sartu dugu, guk akroesporta hemen sartu dugu, akroesporta gehiago adibidez, hirugarren dominioa sartu aldala, elkarlaneko dominio horretan, baina dominio honek dekona da, bideratute dugu publiko aurrean aurkezpen bat itera. Gure dominio honetan adibidez akroesportak, azken helburu moduen edo hori deko. Bai, bueno, horregaitik sartu dugu hemen. Eta, bueno, ba, beste, bari, azkenean programazio kompleto bat iteko edo, dominio danak landu behar dugu, ba, hori da, bat eta igual bere maian, bai, alein behar gara, unidaderen bat sortuten dominio danatak. Eta, bueno, azkenean, egin behar dugune dalako, gure ikasleari aldanik eta egoera deskondin gehien aurrean ikin. Eta egin behar txasok anotik, hemen dizela ateraten diren ekintza prinsipioa. Ni altza egina, Hemen... Emo horrekoa. Betxo, hau da azkenik gatu dana azkeneko biurtitan induguna lanan emaitza izango zen, eta datorren urtien baleneko maiak faltako zen. Ordu jak, hemen gau ezen, ba, bigarren da hirugarren maian induguna apurre hola gainetik, unidades unidadeka apur bat asaltu gotzu. Honek emoten dau, ikusi hozu, ez ga ditu batzuk, hizkuntzako irakande normala gaz, baina ukigu beste pertsona batzuk, baina igual denbora gehiago honek unidadiek garatu alixeteko, beste bai. Orduan, honek unidadiek zukalde lan handiz eukidabe. Eukidabe, ba, zalantza asko, eulaliak esatea dago duen, krear ez dudar eta lantxik da, ez? Ba, personiek
lana komunitatea garatu ahal izeteko argie aurki arte nuntik eta nora jo bida den, ba kriston bigarra dut dira. Orduan, bueno, saiatuko naz, buruen aukidugun guztize, eta idatzi txegelitzen ez dana, ba apur-apur bat zeboi transmititzen. Bai, ze hori komunitateetan igual ez duzu erotako. Eta non untopetakotan, izango da justifikazioen eta irizpide metodologikoetan. Hor agertzen da igual holan puntu horretan gehien. Honek gure badozu ez topa hau, eman urrengo bat, behitxo. Soat blog ez poten, amen, web horri honetan, soat edo web horri zen, deskarra hau aldo zuez, laugarren, bosgarren eta seigarren maia gut, ia bertontaz, eta peigarren ikortzuzik eta eskuntza puntu honetan bebai, bai, eusen. Horrek bizetan sartzen bazari, deskarra hau aldo zuez. Laugarren, bosgarren eta seigarren maia gut, eta peigarren nahi dugarren maia gut, ba, pasetan dizen honen prozesu guztizek, ba, bebai, horrek bizetan. Bota baina zera. Hametik egin jarrein, bat egin. Betxu. Lehen komentau da, urtena galdera bat, nire interesantzi behintzat, bat ez ubezan dozune, ez? Kompetizine ezartu, kooperazine bakarri zera egin gierra, eta Carlosen erantzun egin da, berak sartzen da bela, baina maiena. Eta berberan egun bitxarren konturatu naz, baina ibarik gokioi bat egin dugu. Guk sartu dugu lehenen unidade, bigarren maiakaz, bai? Eta lehenen unidade moduen sartu dugu mostorra patzaiak ikuin motorra. Hori unidadien neukaratu neban, neukarino guztizaz, eta ipini neban, ipuin bat sortu neban, eta ipini horren gaizeta beldur. Ze beldur edan edukugu, eta unien ikustot beldur horrek duz importantia da berbet. Orduan, da, berri bilizerri zen, pasetan dira gertakak oso misteriotzuek, eta kentzi dago itkaratute bizide erri horretan. Eta uniek laguntzen dut zide detektibe zaharrai, irakasliai, horrek, monstruo horrek, arrapetan, topetan, eta urten bide bat topetan, ba, errixen dauen ikara horrek. Eta ipuñan bitartez, proposatzen direz erronka kooperatibo bat. Orduan, ze pasetan da, ba, horrek erronka kooperatibotan, esan da bena aurreko itzaldi zebe bai, ez? Ba, ikusi behar dozu bebai umiek zemaidatan dago izan, ikusi behar dozu bebai ikuin motor bat garatzeko, ba, behar dozu nesapur bat egokitu eta girotu behilie, ba, ze balia bidea. Nik hau ikuin motorra, talde oso desberdinetan erondota aurrera. Eta batzutan, ba, etengabe, ekango, bai, moldatu bieguna. Umiek daukien maian arabera eta bat ez. Bueno, gero, bigarren nina den modu ikin egu jolazak ikastetxin buruen. Eltzen daia udazkena eta gaizka garatu gana hau nida dit, eta zan, behitxu. Beti da barri zen ditzen dugu zurteera, guazen udazken dine itxaka. Gero, zartu dut bigarren nida den modu den. Eta, direz, jolazak oso arrakastatzu egizenak, unik pilo hau zutera guazan jolazak, batu dut zorrak, bildu dauz, edadenetarako bat ez beti ez arrapaketa eta izkutak eta jolazak, eta gainera askoia ezagutu txetan, zogun, kampuen enbiosunez, nire didaktikue ikastetxetik kanpo garatzen danez, ba, bueno, asko errazten dut zuniek aldez aurretik jakikie eta guztoko jolasak egin izetik, ez? Arazo aldetik eta, ba, gauz asko problema, asko kenditzen dut zuz. Eta itxen dara gana da, okurtzen dara gana da, ikastetxetik urtetik. Ze azken dipasetan jakunera, ikastetxean ikine dugu sesi bat, ez da, ba, ez dakit gabesteko moduen, eta hori urtetik, hori ikastetxetik urtetik problema bat diurtu. Orduan, gaizkak itxen da emeste hori bat, proposamen bat da urteko programazioen eta plangintza ikastetxekuen sartzeko. Eta holan, bueno, lehere aldetik eta bakurra babestua bagoan ez eta. Orduan, izango zen, ziurra betasun nien, jolazak ikastetxean ikurra. Gero dago zirku. Zirku dago sartute adierazpen eta arte dominio. Eta hemen inakik iban, ba, kriston gierra bebai, hartu ban, eta zan, bueno, azirtuko disziplina guztizek azkenin, konturatu naz, egun bloketan sartzen dizela. Dago gorkuntzari azpena, dago malabareak, eta dago akrobazia. Eta orduan hartu dauz, eta landu dauz horrek iru gauza. Eta gainera sartzen dauz bi teknika, itzalen antzerkia eta antzerki beltza. Eta horrek indanakin, bain dago oso nidade politxene, bain, musika dago oinarri zen, eta lehen gaizkak izan da emoduen, adierazpenezko domeinu honetan itxen dugu zen unidadietan, beti dago azken ekoizten bat, eta hori, jentea dut etxen. Gauz, gabon inguruen, orduan, perfecto. Bai, eskotan ikastetxietan eta hori etxen dut bat eman aldiz, hau dago esan. Taldeko jolazak baloiak egin. Haunek unidadik dauke
larrazen unitate didaktikoen kutsu handi bat. Hartzen dauz, bera plantetan da esan bi jolas, oso jolas aukera handiz emoten da bi jolas, eta hau da, aukakotasun eta elkartasun domenioen sartuko bat dugu, bai? Orduan, eta azpi talde, eta zuken biozu zure taldiaz lortu, baloi bat, kasu honetan beste espaziora erudie, baina aurkari batzuk dut sustantzien, bai? Orduan, hemen pare bat ego, ez dugu haitxatu honek unidea didaktikuek deuki oinarri moduen irakaslean, jo, barrazik nago, ez? Irakaslean rolan aldetik, gure rolak, izango zen, testenguru bat planteau ikasliei, eta hortik testengurutik, gero erreflexio bat bultzatu. Ikasliek eurek heldu daitezen ondorio batzutara. Eta galdera, balizko galderak agertzen di behin da berriz unitateetan, galdera horrek danak erantzuten dotzie honi. Zein izen da, zuk ekintza hori ahalik eta era, eraginkorrien egin alizeteko, ze akzino edo zer egin dozu. Horretaz kontzientzia hartzie horrak. Eta holan, lortuko dau, ba, praktikaren bidez, eltzie, konturatzie, ostras, ba, hau etxen dote pakotxien, ba, ona edo hau lortzen dut edo, bai? Eta hor sortzen da inteligentzia motor bat, orduan. Unitatietan zier, agertzen da behin da berriz balizko galderak eta ona bideratuteko errefleksio. Gimnastika, egongo zen, bakarkako domeinue barruen, eta gimnastika lantzen bidez elementu batzuk, dizela elementu gimnastiko batzuk, bat ez bergotputze arratzakin zerikusi zedeuk ezenak, eta gero sartzen dauz, agutasun jolas batzuk eta indar jolas batzuk. Eta maieran, horrek elementuk landura bezan elementuek lotu bitxen da bezikazli. Bakotxak, ba, bereak ikusten dara modu emere budu, ez? Ba, nikonek elementuk lotuko daz, eta ingot, aurkezpen bat, saioetan zier landu eta bezan elementuek. Eta gero, amaieran, dago bat baten kontrako domenio lantzeko lehia jolasak. Lehia jolasak hasiera baten hasierrak landu zitzuen eta komenteta bako, ba, borroka jolasak ipinen nahi dutzen izan modun, baina borrokak dauki konotazio nahiko negatibo. Lehia ipinik. Ekintzak hasten di bat ez be espazio bat konkistatzean helburuakin eta gero apurka-apurke sartzen dauz pintzeladaka judoko teknika batzuk. Zelan jauzi erakutzi uniei eta hortik gero bideratzen doieia konkista hori ez da bakarrik bat baten kontra espazio baten konkista, baita be, ba, gorputza, bai, alkarren artien borroka itxendabe zuzenien, eta zuzenien, ez? Eta honek danak lantzen dauz, lau printzipio edo oinarriak dute. Importantiena ez da bakarrik, ez da beste pertsoni gainditzie, sino beste pertsoni errespetuz gainditzie, bai? Eta duen horretarako erabiltzen dago zindaminik emoan eta zindaminik hartu, denporak, borroka itxeko denporak mugatu, hau da negarre benartu modun. Ez azten zela jifi jojo eta maitzen duzule negarrez, ba, uniekin barren pasetan da. Gero, bat horreke borroka zuzena dauenien, ba, sartzen da epai. Eta epai erroletik pasetik bebai garrantzen dizetaguten. Eta beste zozer beba eguen, baina ez nasak horretan. Nahi osu ez irugarra maiakuek paso bat engot edo, ja. Ja. Nahi dugu. Amaitxu nahi negan esaten, niri personalki honek zozer raporta duazte, izen da gorputz ezkuntzako beste irakasle batzukin batera, alkarra nien biherra inalizet. Eta hori, ni aurten sakunaz zoateko taldien, eta konturatuna zerako altxorra dan zoat bera existitzia Euskal Herren baina. Bueno, oin piztik hartuko da guitzen, ze badauko zerrezen ez da. Bueno, ez dakit daki zuten, gehien obzurratzen du baiet, baina aurten zoatek, ba, beteko ditu amarr urten. Ba, sortu zen, ba, 2007an, ba, gizuten kurrikuluma berria esarri zenean, ba, ordu murrizketa suposatu zuen, gorkuz kunkarloan, eta horren aurrean, ba, ikusita arloa zuen garrantzia ikasleen garapen horretan, zari gorko eskuntza, ba, zaten genuen, ba, defentsa bat egin bar genula arloaren defentsa horretan.
eta bueno, ba, taldea osatu genuen, eta bueno, 10 urte pasatu dira, eta 10 urte hoietan, ba, lan talde finkoa mantendu ahal izan da. Eta talde horretan, ba, bueno, ba, batzu urte asko eman dituzte, beste batzu bidean gatu dira, eta talde artekare, ba, jende berriare zantzen ari da. Bai? Eta orduan, ba, batzuentzat, ez dakit, zora lan talde hau, pentsatzen dute, entzuten dugunean, o batzu binitze egiten dugunean, ba, ez dakit, ze aditu, ereudito, jakitu izbeteteriko jendea garela. Eta egia da, elkarrekin biltzen garenean, ba, elkarren arteko truke horietan, ba, oso lan aberasgarria eta eztabaida oso hobite esaten ditugula. Orduan, gure aldetik nahi duguna da, gonbidatu, aukera zabaldu, ze, norri batean pixket erdi itxita gehatzen da oain arteko zoa lan talde hau, eta aukera nahi dizu zabaldu, benetan eusen pertsonak bere buruaz, prest ikusten bat ima du horrelako lan taldetan sartzeko, ze pixket zoate betetzen du funtzioa esango genuke mintegitatik aratago da, ze mintegia igual askotan lan zehatzetan zentratzen dira eta igual zentratzen dira oso maila lokalean, ba, eskualdean edo eta zoat egin aukera ematen dugu da, ba, agian inkluso kurrikulum proposamena egitea ba, eskuntza zaiari ez. Ba, elkartzen gare dago, ba, arabati, bizkaitik eta gipuzkoatik eta denon artean lurraldetasun hori bintzat zaiesten dugu eta proposamen aberatzgarriagoak egiteko aukera ematen dizkigu. Orduan orain, pasatuko dugu horrelako tablatxo bat eta tablatxo horretan, ez ikustegu, ba, norbaik prest ikusten bat dima du eta lasai zuen jakituri maila bat eskatu. Tablo horretan, ba, horreko bilera egiten dugunean, ba, gonbidea eta osa duete, eta bakar bakarra eskatuko dugu zuen telefonoa edo zuen elbide elektronikoa ba, zuekin harremana jartzeko. Eta horrela behintzat, talde hau indartzeko eta pixka bat dugun sentsazioa, ba, 10 urte hauetan, ba, administrazioaren aurrean, hezkuntza sailaren aurrean, ba, gorputz hezkuntzaren defentsan, ba, arrezi bat eusten gauden sentsazioa dugu, ez? Eta horri esker, uste dut ondik arroa, ba, ez dela gehiago kaltetua sortako. Eta horren lan honetan, ba, laguntzeko asmoa eta gorrua bat bat zuen, ba, gombiatu zuen. Vale? Ez dira izan. Ni galdera bat dut, esker da programazioa gure mintegian sortu izan zen eztabaida. Nik argi daukot, bai, nik ikuspuntu bat daukot. Ez, nahi notzune galdeko, eta eman dugu denbora nahiko horretan Lamiakoko mintegien. Egon ginen lehenengo mailako programazioa de burtzetan edo egiten edo garatzen eta oso geldo. Hau da, nitzako, nas eta domino bat landu bakarkakoa bada, hor gure eztabaida san, bakarkakoa izan da, alkarra beste domino batzuen ekintzak. Nas eta ez baloratu. Edo, euneko eunean landu behar da dominio hori. Kau, nitzako ez. Nas eta baloratu eta bakarrik ikatu, baina helburu bat lortzeko, igual ni beste ekintza baten bidez edo, talde kooperatiboak lantzen dut bakarkakoa. Hau da, eskolako beste norbaitek edo, nire gelako norbaitek, ikusten bali magau, ez nas efektiboa, zeo zer egiten, igual aporta baldosa. Naiz eta ez baloratu kooperazio hori horretan. Baina, dinok, zeuek osatu induzue zela eta zeuen artea egon zariela zera zelan ikusten duzue, zelan geratu induzue, ze hori izin da gure mintegi Lamiakon ukin dugun eztabaida handia duten. Soilik dominio hori, puro, zau puro, edo nas eta ez baloratu, beste do, zau, zio jabeko ba, hori, natura ekintzak eta azkenean murriztuko ziren, eman doztazua, baina murriztuko ziren bakarrik naturan egiten, ez eskola. Aukerak eta bat egin egiten informazioan, aukera desberdinak egoten dira, normalean. Eta beti aukerak eta bada, eta aukera esatzen bada, eta irekia da buena moldaketak egiteko. Orduan, zergeti aukeratzen da domini bakoitzarekin, zergeti egiteko bat egitea, ba, suportatzen dugulako, eta nintu dut hori praktikak egiaztatzen dugu, benetan ikasle batek, domini batean, domina horretan, ikasi behar ditun, ekintza, prinsipioa, egoki, eta nahiko dutaz, barreneratzeko, balear du zaio kopuru bat. Eta zaio kopuru hori, adibidez gu zaiotan mugatzen dugu, larratze berak lezion horretan ez du mugatzen denbora. Eta, klaro, zaten genuen, unitate didaktikoa, ba, bi dominio lantzen bat ditugu, edo hiru, agian, depende ze kasutan, ba, oso denbora gutxi jarturko litzaiokela ikasle horri, benetan ekintza, prinsipioetan eskura edatzeko edo jabetzeko. Horregatik aukerak eta egin genuen,
jakintza domine batuentza, gure jatziko konkretu alizatea. Horrez du esan nahi, ezin denik programatu, bi jakintza dominioekin, eta agian, ba, denbora erdiak, agiria eskaintzea, edo txertatzea. Gertzen, kaso askotan adibidez, gehien bat ikusi ditugunean, dominioen zelur artistikoekin eta lantzen dugunean, adibidez, hor, lantzen duzun, proiektu, ikarreko proiektu horrek, segurazki, elkarlanen lakietzako ekintza dominioarekin zer ikusi harreman oso handia izango du. Hori gertatu zaitu, zigarren unitate didaktikoa lankidetzena aurrera eramateko denborari ez nuen, eta orduan, dominio hori landu dut antzerkiko proiektuaren bidez. Orduan, zenbait dominio elkarrekin lanteko errestasun aukera gehiago emango du, eta beste batzutan agian, nik uste dut obedela mantentzea bakoitza bere individualtasun horretan. Bai, orduan, esan nuke txertatuko beste ekintza bat, nahiz eta eslan, nik ez dut esaten landu kooperazioa bat, bakarkadeko zera, edo bat, bat batean kontra. Baina, esan nuke txertatuko beste ekintza bat nahiz eta eslan du, oza, esan burot, ez helburu moduen, baliatu horretaz. Bai, Aitor? Nik ulertzen denen gatik, adibidez, adibide konkretuak hartzearen. Badmintonen, nahiz eta aukakotasun edo, ide eta aukakotasun dominetan lan egiten egon, seguro eretze itxura denok, kooperazio jarduera, elkarri pasatzen beste gabe egotean. Jarduera horiek, erabiltzean, ustez, zilegi, egoki, bueno, zilegi, edo, no, pero, gauza, marbea ere batiko, baina noski egokia dialak, osakero, zu bilatzen desun efektua edo gehien bat izango dela aurkakotasunezko ekintza horietan interakzio horretan. Badmintona baloratzeko, eta basura esan dugu, voleibolen baloratzeko, egiten badezu, aber hamar toke emate ditun edo ez, zu ez talde baloratzen domein horretako ekintza. Baina ez duk entzen, abian hamar toke egiten hartzen desu da bontu baten. Baina helburua ez da gero aurkakotasunezko jardueratan egoera horiei aurre egitea, baitzik, eta kasu hortan da, teknika jakin bat hartzi. Eta ontako ditean, malabare egingo bazen ditu bezala gantzen. Eta bai, ni ustez egokia da, erabiltzea domeinu ez horrein dago. Hori horretu den dira. Ez que hori izan gure horrezagatik. Ez badak egin oze baloratzen zuen. Batzutan gertatzen da, ez zula voleibol, ez da izan, oso komplikatu da, partida bat baloratzea, nola jokatzen, kontrako ez da, kiden elkarrekin eta guztiek, baloratzea oso zaila da, eta ez dut, voleibol, futbola honetzukenak, ariketak teknikoak erabiltzen nota jartzeko. Zorgun ez dut, zekin jara. Hoi da neuz ez lehio. Bai, ez de, hori justu bat bat zen kontra zan, aurka dotasune lartzeko hori zan mamiakon sortzi dutana. Aurka dotasune, eta batzuk zabatzen genuen gauza bat, bai edin jok zeu betoko zaten jo zuen lehez programazioa. Azkene jakin bat ez du egoera komplexu hori zein zan. Bakantakoa o egoera, oza, elburu den egoera.